esan beharrekoak esan da, eta eman beharreko eskerrak eman da, entzun ditzagun bertsolari nagurrak. Horretarako, altxa itezela, Behasti taldeko bertsolariak. Beñat, Salvarredi, Mikel Beloki, Inigo Gorostarzu, Etxorde. Irazusta barrena gaztea ikusi, bertso mundun abizen hori da nagusi. Atek dakin guztia dio erakutsi, garbi geldituko da, larai lalai, hori dela gutxi. Egoi gixan eneko dabil futbolean, regional preferenten intxurre taldean, bertxotan ere dabil hau maila berean, bera ez laizter gatuko, ai, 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 zaigu hau kalean. Ikerri galdetzean habilidadea, esan zigun pelotan bazula berea. Jakin dugu guk baina hau dela hobea, Mikel Goñi bezala, ai, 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 parrandan trebea. Katu hauek dabiltza mansota arraro, naiz eta txapelketa joan zaien oparo. Gaur izango dutela nahiko garbi dago, alegriatik baino, ai, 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 penatik gehiago. Eurak futbol zaleak direla medio, begira gaurkoan zein gauden arerio. Cruyff, Maradona eta Ronaldo Nazario, gaur boskatu taldeai, ai, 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 jakakadario. Hemezortzin Sevillan dago neurketa, ta pelotan bezperan da kanporaketa. Realarekin lasai doazela berta, bertso kantatzen lanik, ai, ai, oi, ai, ez daukateta. Gure txorde bersoak ezote du maita, bera bersotik ies, bersoak jarraika. Sarasua moduan genezake sailka, txapelketan promesa eternoa baita. Sarasua moduan genezake sailka, pentsa behin poto ere egin zuen naita. Mikel Beloki ez da kritiko epela, jaio baizen bertsoa, zainetan zuela. Jakin puntakoekin aritua dela, bertso epailetzan du
elite nibela, jakin puntakoekin, ibilia dela, pentsa behin etxordere paitu zuela. Bere kultura jantzi, ta euskera jator, beti umore txuta, arrazoiez baikor, beñatila betetan, prestatu da gogor, horren forma honean, hemen ez da inor. Beñatila betetan, prestatu da gogor, pentsa zaztarrerekin neurtuta dator. Plazerra da guretzat, hemen kantatzea. Alegiarrak bertso, kantuan neurtzea. Nahiago genuke gu, eliminatzea. Egindakoarekin, pozik geratzea. Nahiago genuke gu, eliminatzea. Baina kosta behar zaigu hauekin galtzea. Zatozte, boskatu taldeko Eneko Ontsalo, Iker Arandia eta Egoi Irazustabarrena zuen agurra kantatzea. Ale gitarrak geragu, txapela degu helburu, behastikin buruz buru, pasako gera seguru. Boskatu, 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 yeu! Ongi etorri alondegira eskualdeko, hiri handira hauek galdu egingo dira. Mokadutxoa eginagatik ezkera guztiz, bete oraindik. Boskatu geragu eta gozea daukagu. Beloki xalba ta etxe orde, obelukete etxean gorde, ta ez izan txapeldun orde. Kozka egitea kostako zaigu, baina osorik jango ditugu. Boskatu geragu eta gozea daukagu. Berastegi, berastegi, ez konfiatu gehiegi. Berastegi, berastegi, asko zobea alegi. Berastegiren aurkariekin amaika akelarre, gai jartzaileak soaginduta egiten zuten arre. Tolosa eta amezketari intzenieten barre, baina guezkera Bixente Adur eta Odei Zaztarre. Berastegi, berastegi, ez konfiatu gehiegi. Berastegi, berastegi, asko zobea alegi.
Etxordek ustez esperientzia asko omen daukala, baino berak guk bezala xelen biziko finala. Irizarreko langile izan da autobusa prestatu, beteko zala, tazkenean boskatu. Berastegi, berastegi, ez konfiatu gehiegi. Berastegi, berastegi, asko zobea alegi. Beloki kafen langilea da alperrenen neurrira, horrelakoak kontratatuta deskarrilatzen dira. Garai batean epaile gisa asko aritu zena, txapeldunak gu gerala bera ohartuko da aurrena. Berastegi, berastegi, ez konfiatu gehiegi. Berastegi, berastegi, asko zobea alegi. Salvadorraire fitxatu naita fitxatu Salbarredi, bertso kantuan hasten da eta orduan Salbarrerdi. Euskal filore ikasi zunta geroztik zenbat saio, baino ikasi ez zuen hori gehioan zematen zaio. Berastegi, berastegi, ez konfiatu gehiegi. Berastegi, berastegi, asko zobea alegi. Trialarai, trialarai, lai, lai, trialarai, txapela jantzita segi aurrera. Txapela jantzita segi aurrera. Tolosak gaurkon alegi dirudi, zaleek berriz haze harrera. Txapela jantzeko berastegi da, alegi arron azken barrera. Agurra bota eta hasiko da, finalean bertso karrera. Bidean behasti erortzen bada, lurrean utzita segi aurrera. Trialarai, trialarai, lai, lai, trialarai, txapela jantzita segi aurrera. Txapela jantzita segi aurrera. Ikusle epaile aztertzazue, areto hontako atmosfera. Boskatu taldea etorri gera, 3 autobusekin batera. Herriko zarrekin ta iztondokin, aurrez egin gendun antzera. Behasti bidean txiki dezagun, txapela jantzita segi aurrera. Triailarai, triailarai, lai, lai, triailarai, txapela jantzita segi aurrera. Txapela jantzita segi aurrera. Txapela jantzita segi aurrera. Bueno, bi taldeen agurrak entzun diteu eta ariketa puntuarekin etxeko gea. Hortako etorri mesez, Mikel da Eneko. Martxoaren 28 bihar berrize ordu aldaketa tokatzen zaigu. Mikelek ordue atzea eta aurra ibiltzei ez dio zentzuik topatzen. Enekok berriz, oidala egokina pentsatzen du. Martxoak 28 bihar, ordu aldaketa tokatzen da berrize,
Mikelek ordua atzea eta aurre ibiltzea ez du zentzuzko ikusten, enekok hoixe dala egokina deritzo. Iruna bertso, 8 handian Mikel hasita. Ordu aldaketak eginez jada, dira horren beste urte, zentzugabeko argudioak gainera bota dituzte. Agintariek beste behin ere, nik ala esango nuke, soluzioa eman beharrean arazoa sortzen dute. Soluzioa eman beharrean arazoa sortzen dute. Ez daukazula ideiarikan, garbia saltzera noa, luzaro bizi nahi gendukenok, argi dugunok asmoa. Ordu aldaketan aldekoa det, noski jarrera irmoa, zeren bestela apurtzen baitzait, nere barne ritmoa, zeren bestela apurtzen baitzait, nere barne ritmoa. Baina behar dugu arazo hoiek, aztu eta hortik irten, kritika denek nik hartzen naute, aspaldian irakiten. Galderatxo bat egin nahi dizut, ez dakite jakiten, ordu aldaketak lotarakoan ez aldizu eragiten. Ordu aldaketak lotarakoan ez aldizu eragiten. Neri bat ere ez dit eragin, ta olakoak utikan, zu aspertuta bizi zerata, argatik zabiltz kritikan. Ordu aldaketa etzazu jarri, inolaz gaurkoan kinkan, pentsa aldatu egiten zuten lehen egutegi inkan. Pentsa aldatu egiten zuten lehen egutegi inkan. Ta horregatik da nere ustez, berdin mantentzea pena, aldaketa da nere ustetan, zentzu gehiena duena. Beraz betiko gixan jarraitu, da nere ustez onena, gainerakoan galduko dugu, ta eguneroko trena. Gainerakoan galduko dugu, ta eguneroko trena. Mutilak galdu behar omen du,
adif tren edo tren bala. Gaurko honetan zure kritika izan da oso zabala. Ordu aldatuz, denbora gutxi, orain esan duzu ala, hobe zenuke Mikel onartu, mutil makala zerala. Hobe zenuke Mikel onartu, mutil makala zerala. Urrungo ariketarako, etorri Beñat eta Iker. Zuek biok pixukidea zarete. Zu Beñat, azkar dutxatzeko joera daukazu, ahalik eta ur gutxien eta energia gutxien gastatzeko. Ikerrek ordea, bainera urez bete, eta denbora luzez bertan egoteko ohitura dauka. Beñatekin etxean, zenolako marka, guztia egiten du, azkarta presaka, ni baineran hor nago, etzan da botata, gozazagun bizitza lau egun dirata. Gozazagun bizitza lau egun dirata. Ikerrek garbiketan badauka afana, jaboita kolonia, zer nolako lana, nik ez dut ba gustoko, aiskidean plana, gero pagatzen baita, faktura erdi bana, gero pagatzen baita, faktura erdi bana. Fakturaren kontuak bost axola neri, baineran ibiltzen naiz, gustora igeri, gero etxean dago, usaia gehiegi, ze azkar dutxatzen zera, igual azkarregi. Ze azkar dutxatzen zera, igual azkarregi. Ederki biltzen zera, zu bain nere bueltan, hainbesteko kiratsa, ez baitago bertan, serio esango dizut zinez da benetan, ea egoten zaren baina ur hotzetan, baina ea egoten zaren baina ur hotzetan. Beti ibiltzen zera, neri kontu eske,
baina lasaitu beinat, ez da horren beste, dutxatu nahi badezu, azkar eta merke, kiroldegira beti zu joan zaitezke, kiroldegira beti zu joan zaitezke. Gainera ematen du naizela ipurterre, baina pisukide hau dabil oso grabe, edoror honen ondoan jartzen da asarre, bera bainatzen data ondokoa erre, bera bainatzen data ondokoa erre. Zatozte, etxorde eta egoi. Martxoaren 17an, deno dakizuen bezala, greba orokorra izan genuen, gutxieneko soldata 1500 igotzea eskatzeko. Eta egun hortan zue biok goizeko aurreneko orduan denda bat irikitzera zoazten bilangile zarete. Bakizue aldarrikapen horrek zuei onura ekarriko dizuela, baina egun bat greba egiteak hilbukaerara iristeko zailtasun ekonomikoak ekarri lehikezu ez behi. Greba egin genezaken, ta jarri xuabe, baina gure soldata, gera zeiken grabe. Badakit lagun asko daude parez pare, gaurkoan kasartzea ez da, irtengo de balde, lan eingo degu geure soldataren alde, lan eingo degu gure soldataren alde. Denda irikitzera, ni joa zurekin, lanean gabiltzata, ekin eta ekin, askok nahiago dute, gaurko greba egin, soldat hilbukaera ezin alda, iritsita berdin, ezin dugu jokatu gure ogiarekin, ezin dugu jokatu gure ogiarekin. Bai guk ezin baitegu, nomina murriztu, gastuek baduteta, hainbeste zirriztu, soldata nekez dator, ta joaten zeziztu, sartu dendara eta kandela bat piztu, ta besteen borroka horretan sinistu, ta besteen borroka horretan sinistu.
Ola jasoko degu guk kopetekoa, baino diruz beteta daukagu kolkoa, bai greba egiteko banuen gogoa, lasai Instagramera igotzera noa, gaur egunen horrekin ez alda nahikoa. Gaur egunen horrekin ez alda nahikoa. Instagram ez da heltzen, nausien neurrira beste ritmo batean, dute kale jira, ta gu breska barrutik manifai begira, atea irekiko det, zergatik argi da, denda puskatu asmoz etortzen badira. Denda puskatu asmoz etortzen badira. Noski galtzen badute beraiek kontrola, gure nagusiari sartuko gola, baino nik ez iterik ez uste inola, nagusia jarriko da gaur aserreola, denda nerea ez da, nei ez dita jola. Denda nerea ez da, nei ez dita jola. Torri Mikel. Amaiera eman da, 10 hundian abesteko, hauxe da zure leheneko amaiera. Ordu txikitan nagusi dira, istilua eta liskarra. Ordu txikitan nagusi dira, istilua eta liskarra. Naiz ta parrandan ateratzeko, dudan gogota indarra, alkolarekin ateratzen da, norbere alderdi txarra. Batzuk ikusten ditudanean, ia galdurik iparra, nik sentitzen dut bere halako baten aldegin beharra. Ordu txikitan nagusi dira istilua eta liskarra. Larai, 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 istilua eta liskarra. Bigarren amaiera, bi ez baitira haserretuko batek nahi ez baldin badu. Bi ez baitira haserretuko batek nahi ez baldin badu. Naiz ta tabernan gaur edonori dieten alkola saldu, personak bere kordea ondo ta zentzuz mantendu behar du. Naiz eta hemen haserrea ta umore txarra ugaldu, hori denak behar ditugu,
bide bazterrean galdu, bi ez baitira aserretuko, batek nahi ez baldin badu, larai, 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 batek nahi ez baldin badu. Zatoz zeneko. Zure lehenengo amaiera. Bizitzeko lan egin behar da, eta ez lanerako bizi. Bizitzeko lan egin behar da, eta ez lanerako bizi. Filosofoa naiz afizioz, eta pentsatzen dut bixi, denok dakigu lana degula, osasunaren izi. Pare bat urte pentsatzen pasa, ta ontara naiz iritsi, hemengo denei nik aholku bat, eman nahi diet lehenbizi, bizitzeko lan egin behar da, ta ez lanerako bizi. Bigarren amaiera, norbere pena diruarekin ez delako sendatu. Ezin delako sendatu. Norbere pena diruarekin ezin delako sendatu. Gaurko honetan behar zaituztet, hemengo denak salbatu, nere jakintza hemen usteko, zaituzte dalako batu, guztiak erne egon zaitezte, hitzez hitz ta datuz datu, gure osasuna ez dezagula, inork lanean ondatu, nor bere pena diruarekin ezin delako sendatu. Zatoz Iker. Zure lehenengo puntua. Gustokoa alduzuzuk bidaiatzea. Egia esan ez da hain zaila trabatzea, baina nik bidaietan haze balantzea, gustora ibiltzen naiz jubilau antzea. Bigarren puntua. Aste santutan ziur baduzula plana. Bai zerbait badaukat, burun daukadana. Eta oporrak hartuz ez dut ingo lana. Bidaiatzea oso ederra da ama.
Hirugarren puntua. Bidaiatzeko zer da ezinbestekoa. Bihotza izatea bete antzekoa. Egin nahian bidai bat horren kompletoa. Goazen mazu gubiok eman bostekoa. Torri etxorde. Lehen puntua. Etxerik gehienetan badute maskota. Txakur bat izatea modako dagota, baina oporralditan sarri da borroka, ta batzuren asmoa bidertzean bota. Bigarren puntua. Sarri ikusten dira maskotak jantzita. Hemen hotza egiten ere badakita, baina ez zait iruditzen estampa polita. Ez da bide ederra horrela hasita. Hirugarren puntua. Eskuetatik joaten ez altzaigu hasi. Lehenago gauza bera esan dizut kasi, baina ez baldin badet ondo adierazi, batzun burua behar da aldarazi. Zatozte, Beñat eta Egoi. Zue biok laguna zarete, elkarrekin lursai bat erosi duzue eta bertan baratza jartzeko asmoa aukezue. Lurra goldetzeko eta lehen landareak egiteko unea iritsi da. Ja iritsi da salbagaraia gure lurdenak ontzeko, ortokitxo bat jarriko dugu mariguana jartzeko, ortokitxo bat utziko dugu mariguana jartzeko. Ipulamentuzko mutilaiz eta bizkorra baiaizi, nik tresneria erosi diat ea ba ijorran hasi, nik tresneria erosi dia ea ba ijorran hasi. Lursaia erosi talanen hasi, jo, honek zenbat problema, aulan guztitan aste ordurako sasiak jango du dena. Aulanen hasi orduako baietz sasiak jango du dena. Ez lasai egon kanpotik jendek naiz egingo digun burla, aldearrekoa izaten da geho gure etxeko tipula. Aldearrekoa izaten da geho gure etxeko tipula.
Hor jarri ditu 3 tomate, 2 tipul eta letxuga, baino ondoren baldakizu noiz bota behar den ura. Baino ondoren baldakizu noiz bota behar den ura. Tomatek uraskoik ez du behar, egoi etzazu atzen du. Eta gehiegi bota ezkero kontu zerdoiak jotzen du. Eta urgehiegi bota ezkero kontu zerdoiak jotzen du. Ara hasi da oraingoan hau aditu balitz bezala, barkatu baino garbigeatu da kalekumean naizela. Barkatu baino garbigeatu da kalekumean naizela. Liburuari aritzen gera, biok igurtzi, teoria asko ikasten dugu, baina dugu praktika gutxi. Teoria asko ikasten dugu, gero deu praktika gutxi. Nik gaurkoz nahiko lan egin deta, esango nizuke basta. Karakol zar bat ikusi deta ez dakizu aizen azka. Karakol zar bat ikusi deta ez dakizu aizen azka. Ekologiko eta sanoa den seinalea da hori. Lengon binipin oientzun nion Jagoba Errekondori. Lengo binipin oientzun nion Jagoba Errekondori. Zatoz, Mikel. Oain, objektu bat emango izut eta 2 bertso 8ko handian. Euritakoa. Esan behar dut objektuakin, naizela desente postu. Eguraldia ikusirikan, urko ezpaitzaigun astu. Neri honekin zer gertatu oi, zaidan nahi nuke zehaztu. Beharrez denean gogoratzen naiz, behar dudanean aztu. Beharrez denean gogoratzen naiz, behar dudanean aztu. Aste honetan euriarekin, ibili naiz ni antzera. Ez bainun egin nik atergia, aukeratzeko aukera. Naiz horrelako gutxi ikusten, den Nafarrotikan bera. Tamalez gure Euskal Herrian, gehiegi behar izaten da. Tamalez gure Euskal Herrian, gehiegi behar izaten da. Zatozeneko. Zure objektua, mugikor kargagailua o kargadorea.
Gaurko honetan nik daukadana, ez dugu asmo makala, inork begia gorri badauka, taximurtuta azala. Publiko arten norbait badago, bateri basuz bezala, gaurko honetan hortara nator, bertsoak karga zaitzala. Bizi ilunei jarri nahi diet, albada kolorea, horretarako barruan daukat, sekulako adorea, eta neretzat noski litzake, sekulako orea, gaurko honetan izango banintz, entzulen kargadorea. Zatoz txorde. Hauexek, 8 txikian osatzeko zure lauoinak. Epaitegi, gehiegi, egi, bedi. Epaitegi, gehiegi, egi, bedi. Mundu honetan bada gatazka gehiegi, alperrik dira arau eta epaitegi, ez badira kontatzen beharraina egi, mundua aldatzeko prestu izan bedi. Bigarren bertsoa osatzeko lauoinak. Aste, gazte, aske, zoazte. Aste, gazte, aske, zoazte. Gerrak ugarituaz doaz astez aste, ni zarra ez naiz baina entzuidazu gazte. Bizi nahi badezute alai eta aske, martxa honetan bide txarretik zoazte. Zatoz egoi. Zortziko txikian bertso osatzeko zure lauoinak. Egoitza, baldintza, hitza, bizitza. Egoitza, baldintza, hitza, bizitza. Hortxe kanpoan dago zar egoitza, eta hor bukatzea badugu baldintza. Mikro honetatik gaur hartu nahi detiza, oso laburra data gozatu bizitza. Bigarrengo bertsoa osatzeko oinak, aldarri, jarri, oinarri, elkarri. Aldarri, jarri, oinarri,
elkarri. Esan bezala egin nahi nuke aldarri, mikrontara etorri ta serio jarri. Laguntasuna bada bizitzan oinarri, lagun diezaiogun guztiok elkarri. Zatozte, Beñat eta Iker. Iparragirre doinuan abesteko gaia hauxe duzue. Apirilan 18 da, biok Sevillan zaudete, Realan kopako finalan eguneko goizen. Munduko ilusio guzti ekarri dezue, baina sarrera bakarra. Sarrera zeinena izango dan erabakitzeko apustu bat indezue. Oain momentun, TikTokea bakoitzak bideo bat ioko zue, eta finala baino ordu betelen hau like gehiago dituna sartukoa. Estadio barrua. Gubiok nola ez dugun ia, jarraitzailerikan bate, TikToker mundun atera degu, suspenso edotakate. Begiratu ezkero, jarraitzaileak zero, beraz indegu empate. Partidua hola izango bada, zuzer horri sartu zaite. Partidua hola izango bada, zuzer horri sartu zaite. TikTok aldean ibiltzen gara, noski gubiok tarteka, eta sarrera hor jokatzen da, eta ez egin zozketa. Nik diotxut benetan, jantziz gaurko honetan, atletiken kamiseta. Horrekin ziur nik ikustaldi asko izango ditut eta. Horrekin ziur nik ikustaldi asko izango ditut eta. Jarraitzaileak izango dira 40.000 gora, talasaiago egongo naiz ni estadiotik kanpora. Norberari begira, ala izaten dira, TikToken hori da moda. Kanpoan ere barrun aldean, juerka ona izango da. Kanpoan ordea barru aldean, juerga ona izango da. Egia esan final kontuak, aipatuta zabiltz ñaño. TikTok ta Instagram izaten dira, zale askorentzat engaño. Zuk nahi dezu mozkortu, ta ez sarrera bat lortu. Oso eskas zabiltz baino,
Ze parranda bat iteko ez da jun behar Sevillaraino. Ze parranda bat iteko ez da jun behar Sevillaraino. Ea laguna okurritu zait, orain ideia itzela, kontuan hartuz futbol zalea, berez ena izela, argazkitxo bat ia, erabiliaz ia, barrun bageunde bezela, buelta kondenak tonto ergeltzat, hartzen gaituzte bestela. Bueltarakoan tonto ergeltzat, hartzen gaituzte bestela. Ia erabili nahi zenukezuk, ja hartu dizut tankera, baina ez dakit ideia ona den oinere arabera. TikTok ta Instagrama da gaur egungo plana, baina edertze aldera, ea bueltatzen garen gubiok, kopata guzi etxera. Ea bueltatzen garen gubiok, kopata guzi etxera. Honen bestez iritsigia, azkeneko ariketa puntuagarrira. Lehen komentatu duten bezala, ganbarako formatu egingo dugu, eta boskatuko kasiko jenez abesten, behasti taldekoak ganbarara uteko denbora tarte utziko jo. Ganbarara o beste gela batea. Honezkio, pixkat urrutia jongo zela petxatzet, esperoet. Bueno, zatozte, hirurok. Hauxe, puntuka behatzi bertso osatzeko gaia. Aste bat da, behasti taldeko lagunak garaitu zen justela finalen, eta garaipena ospatzea Mitxaldin Izardun jatetxe berritzaio itako batea guntzete. Degustazio menua hartu zue, eta zen dijo otordue. Jatetxeko jangela, jatetxeko barra. Hauena ez aldegu guztia aparra. Baina jatekonek nun dauka indarra. Saion ni izan nintzen Michelin izarra. Ja eman dizkigute 10 irakaspen. Baina ea bagunoiz jaten geran hasten. Etxordek galduzula ez omen du azten. Janatera omen dute, baino ez dut ikusten. Eske jateko aure jaten ez da uzten. Oraindikan ez dugu haragik ikusten. Hemen gabiltzirurok jatetxen disfruten. Jatekoik ikusi ez
eta buru hausten. Gaurkoan behar dugu dotore ospatu. Ta ateratakoa guztia kozkatu. Ona heltzea etzaiguta gutxi kostatu. Tolosaldeen txapeldun azkenen boskatu. Bi orduta ez tegu ezer jan guk kasi. Eta zenbat azalpen ta dena nasi. Bikabiar pusketa garagar lau hazi. Eskerrak etxe ordek etzun irabazi. Guk ere jaten pasa, oidegu eguna. Jatea oso ona delako laguna. Haze saio itzela guk egin genduna. Aldearren odolki eta babarruna. Michelinen gaur ezin egin guk errena. Hemen gabiltza eta jatetxen barrena. Ez zaigulako pasa gaurko ontrantrena. Beastilen platera ta gaur bigarrena. Noski alondegia genuen eta lertu. Eta berastegikok ondora baztertu. Bai burua zitzaien erabat alpertu. Sukaldarik zesandun ez diotu lertu. Baina bazkaldu eta gabiltza gustura. Ardo talikoreak gutxi zegon ura. Txapela ekarririk gure ingurura. Gaurko bazkari hau da Beastin kontura. Bueno, hoxe zuek puntuka behatzi bertso osatzeko gaia. Aste bada, boskatu taldeko launak garaitu zinizuztela finalen, eta garaipena ospatzea Michelin izardun jatetxe berritzaile batea juntzeate. Degustazio menu baten esperientzia bizitzea. Zemuz dijo otordue. Aste bete da, boskatuko taldei irabaziziela txapelketa, eta garaipena ospatzea Michelin jatetxe batea jundie, eta bertan degustazio menu bat berezi bat hartu du, eta zemuz dijoan menue. Eguneko menu bat eskatu bagendu. Nere tripek ez zuten izango ukendu. Platera jarri orduko oidigute kendu. Ta Platoni ez dakit ia nondik heldu. Egin dezagun topa boskatun omenez. Beraiek ez tarria lehorra dutenez. Ura bai otordua bikaina izan zenez.
haiek irabaztea mezi zuten berez. Gu horretan desente saiau ginen baina, etxe orde guztieri eman zien kaina. Belartu baitzion saioa itamaina. oraindik ahoan det zintzarri mingaina. Gazteak ziren eta badute denbora. Oraindik ere egin dezakete gora. Ojaldre ostopilau ikerri izango da. Neri ez zait gustatzen horrelako moda. Asmatze alde zute ojaldre hau jaten. Ez tarritik behera nei ez zait joaten. Ni aspaldin ari naiz ardoa edaten. Michelin izarretan izarrak ikusten. Baina denak probatu behar omen dira. Nei ez zait ba gustatzen izarrondiz dira. Haueko beak dira eoteko begira. Hor hobe arrai perlaok begiak balira. Irabazi duguta beti hain kexati. Irabaztea ez zaio gustatzen ta bati. Baina irabazle onak galtzen ez baitaki. Hobe nuen dera dena aseran ebaki. Boskatukok aikoie afaltzen gaztetxen. Edo umil-umilan irazustan etxen. Ondo pentsatuz gero plantxartxarra etzen. Ziurrari direla bertsoak kantatzen. Bat osatu ezinik irurak batera. Pixka bat laguntzera joango algera. Izan dezaten haieke beren aukera. Gonbidatu ditzagun postrea jatera. Honen bestez, amaitu dira, gaurko ariketa puntuarri guztiak, txalo bero bat, 6 protagonistei. Epaiek berandu baino lehen, emango dizkute gaurko saion puntuazioa. Eta, ohar txiki batzuk lehen fasea amaituko da gaur, eskualdekoa alegia, eta Gipuzkoako eskualdeen arteko lehiari ekingo diogu, aste santutatik bueltan. Tolosaldeko irabazleak Goierriko irabazlearen aurka jokatuko du. Lekua eta data zehaztuta daude, apirilan 17 izango da, atxaldeko 7 Zaldibiko antzokin. Esplikatu dietena, esplikatzeko kapazan nahi zen. Puntuazio guztik batuta gero, talde bakoitzek 20 puntu ateitu. Desenpate iteko puntutako saio hartzen da, puntutan empate indue, eta horren ondoren 8ko handiko puntuazio hartzen da. Eta 8ko handin, boskatuk irabazi du. Zorionak.
honek Sevillako finala ematezun. Luzapena eta penaltita. Bueno, entzun, hoi da, sorpresa txiki badaukeu, sari banatzea etorriko die Berastiko Bertso Eskolako ikaslek, orduan, txapelun ordei, Berastiko taldei emateko, ez dakit, preparatu ituen ez, tartetxoa, batozte. Altxa zaitez de bos, mesez. Eta baitare altxa zaitezte txapeldun ordek. Berasti taldetiken, Beña Salbarredi, Mikel Beloki eta Inigo Gorosantzu etxorde. Bueno, eta jarraian zatozte beste bost ikaslek, eta altxa zaitezte boskatu taldeko Eneko Ontxalo, Egoi Irazaztu Arrena eta Iker Arandia. Eta baitare, gai jartzaia eta epailea. Aratz Irazaztu Arrena eta Peio Olano. Tori. Amaitzeko, bertsolarien agurrak entzungo ditugu, eskerrik asko denai, oso ederra izan da gaurko bertso saioa, eta zuengatik jasotako babesare eskertzekoa da. Tolosaldeko kanporak eta gamaitu dira, baina urrungo saioetan ere gerturatze bazeate eskertuko ditue, bai bertsolarik eta bai antolatzaile guztik. Ohar bezala, ateatzekoan eukiko zue kutxa bat, borondatea jarri nahi dunak, bertan borondatea jarri dezan. Azkene, olako bertso saioa antolatzeko laguntza guztik ondo etortzen die. Eta, agurrekin hasteko, zatozte, Berastegiko bertsolariak. Peña Salbarredi, Mikel Beloki eta Inigo Gorosantzu etxorde. Desenpaterik ez, ibili naiz eta trakets, nere bertsoak bukatu dira, eskerrik asko bihotzez. Beraz tokatzen zaigu etxerako atea, bertsotan egin dugu azkenik pakea. Amaitu da urduri gaizki egotea, gehiago egin nuen bertsotan astea, gehiago egin nuen
bertsotan astea. Mil esker denoi eta aupa boskatu, naizta denek ez duten hain zuzen bozkatu. Broma da merezia neurrian ospatu, ta zuk herri arteko honekin gozatu. Eta etorri datozela txapeldunak. Eneko Gontzalo, Ego Irazustabarrena eta Iker Arandia. Iraien hasi ginen bertxotan bostkatu, sekula ezkendunak bertso bat kantatu, ta jatako jerrira dijoa boskatu, egon zaitezte lasai ez preokupatu, baietz eskualdea ondo ordezkatu, baietz eskualdea ondo ordezkatu. Tolosalden ordezkari, zaldi biraino kantari, mila esker jendeari zuen txaloak guk sari. Boskatukin etor adi, bertsoari adi adi. Tolosalden ordezkari, zaldi biraino kantari. Gure bertso dotore, gure bertso jardun, martxan jartzen ditugu, mingain eta garun. Gaur gu animatzera horren beste lagun, txapelketa hau jolas bat dela demagun. Ba elkarrekin jolasten jarraitu dezagun, ba elkarrekin jolasten jarraitu dezagun.